Tere espirituan bazen zenbait bertso, oraino den guzia etzerain tuztu. Zertaz dudan solasa emazuek kasu, esplikatuko baitut albezain justu. Zarbezain prestu, odolaz autoztu, bihotza ere lastu, gorputza beraztu. Oraino gazte banitz banuke gostu. Zahar gazten arteko hau da parabola, zuzen esplikatzia egin bat gogorda. Gaztea ez daiteke adin batez molda, gorputza sendo eta azkar du odola. Zarrataz da hola, iagan denbora, etortzen gogora, ta ezin kontsola. Nekez bihurtzen baita zahar hola. Egunak badoazi, egunen ondotik, ez dira elgari duri joaiten argati. Atzo iguzkiaren distira zeruti, egun nobela jalgi itxaso aldetik. Euria ondotik, asira gogotik, edoien barnetik, hortakoz badaki. Erituko naizela bustiz geroztik. Egunak badoazi, egunen ondotik, ez dira elgari duri joaiten argati. Atzo iguzkiaren distira zeruti, egun nobela jalgi itxaso aldetik. Euria ondotik, asira gogotik, edoien barnetik, hortakoz badaki. Erituko naizela bustiz geroztik. Egunak badoazi, egunen ondotik, ez dira elgari duri txaiten argatik. Atzo iguzkiaren distira zerutik, egun nobela jalgi itxaso aldetik. Euria ondotik, asira gogotik, edoien barnetik, hortakoz badaki. Erituko naizela bustiz geroztik. Egunak batik, asira gogotik, edoien barnetik, hortakoz